Bueno, pertsonaletik hasita, nik bizi izan dut, Mikel Zabaltzaren auzia jaio nintzenetik. Amaren anaia izan da, guk familian beti jaso izan dugu zer den gertatu zena, zer den kontatu dutena eta zer den guk aldarrikatzen duguna, Eta horrela, hasiera batean besterik gabe, ama gurasoak nire senide guztiak besteko, hortxe nengoen ni ere bai, eta biktima bezala ere bai, azkenean familiako kide izan da. Eta ez dakit, heldutu naizen nenean ikusi dut ere beharra zerbait egitekoa eta nire borroka pixkat zabaltzekoa, eta horrela erabaki nuen batzea Mikel Zabaltza gogoan herri ekimenera. Esanen nuke aldatu direla orduko duela 34 urteko testu ingurua eta gaur egungoa ezberdinak direlako, baina finean nahi duguna da egia kontatzea, gezur honekin amaitzea eta behingoz aitortzea Mikel Zabaltza torturapean hil zutela Guardia Zibilek Intxaurrondon. Egia, justizia, erreparazioa eta berriz ez gertatzeko bermea. Nafarroako gobernuak pausoak eman dituela azken 4 urte hauetan bereziki, memoriari dagokionez, eta lan bat egin dute 5 biktimen ingurukoa, larun batean aurkeztu zuten Mikel Zabaltzaren inguruan egindako Ariben, adibidez. Eta zentzu horretan pausoak eman diren arren, bai aldarrikatzen dugu pauso gehiago eman behar direla eta ausartagoak. Adibidez, estatuko indarkeriaren biktimen legea, behingoz nahi dugula ere aldarrikatu genuen atzo, berriz ere eskuinak eraman du konstituzionalera eta helegiteak onartu ditu, beraz ikusteko ze gertatuko den lege horrekin. Lege hori nahi dugu, behar dugu, gu ere biktima garelako, eta bizikidetza lortzeko pausu horiek beharrezkoak ikusten ditugu. Mikel Zabaltza atxilotu zuten 1985ean, Donostin, Altza auzoan, bere pisuan zegoen orduan, eta senide batzuen lehengusu bat berarekin egun horietan, eta ere atxilotu zuten, Manolo Bizkai, atxilotu zituzten ere bai Idoia Ayerbe, bere orduko neskalaguna, eta Jon Arretxe ere bai. Eta horbaizetan atxilotu zituzten bere bi anai, Patxi eta Aitor Zabaltza ere atxilotu zituzten. Hauek 10 ordura edo askatu zituzten, gainontzekoak berriz Intxaurrondora eraman zituzten, kuartelera, eta bertan lege antiterrorista ezarri zitzaien eta inkomunikatu egin zituzten. Hurrengo egunean familiari jakinarazi zitzaion Mikel Zabaltza desagertu zela, eta kontatu zutenaren arabera, hau da bertsio ofizialak dioenaren arabera, bi Guardia Zibilek lagundu zuten nire osaba zulo bat non zegoen erakustera, Bidasoa ibaiaren ingurura, Endarlatxa inguruan. Baina, badakigu bertsio hori asmatutako bertsioa zela, urte batzuk geroago jakin zen esaterako, atxilotutako egun horretan bertan erabaki zutela Intxaurrondon zertzen kontatuko zuten, bilera bat egin zuten Guardia Zibil askok, eta bertan erabaki zuten, kontatuko zuten kontaketa horretan zeintzuk izanen ziren nire osabarekin zulo hori ikustera joan zirenak. Hori adierazgarria ikusteko asmatutako bertsio bat izan dela hasieratik eta pentsatutakoa, Eta orduan hasi ziren lehenengo bilaketa lanak herriaren aldetik. Orduan, Endarlatxa ingurua miatu zuten,
Eta egia da, itxaropenek pixkat behera edo gutxitu egin zirela itxaropenak gutxika ez zutelako ezera aurkitzen. Eta askatu zituztelako beste atxilotutakoak, inkomunikatuta egon zirenak, eta hauek kontatzen zutena, ezen bat ere positiboa, eta ilundu zuten itxaropen hori, Idoia Ierbek aipatu zuen kamila batean ikusi zuela Mikel, Manolo Koiuak aditu zituela, eta Jon Arretxek bere tortura kasuaz hainbatetan hitz egin izan du, liburu bat ere badu, ikaragarria da berak kontatzen duena, eta familiarentzako hori entzun da, torturaren hipotesi horrek indar gehiago hartu zuen orduan. Guardia Zibila gure etxera etorri zen hainbatetan, batean esatera iparralden ikusi zutela. Bazterrak nahasten ari ziren, eta hori nahiko mingarria, lazgarria izan zen, eta zaila familiarentzat. 20 egun pasa ziren, eta orduan agertu zen Mikel Zabaltzaren gorpua Bidasoa ibaian, Endarlatxa inguru horretan, miatutako inguru horretan. Gurutze gorria izan zen bertan miaketa lanak egin zituenak, eta aipatu zuten ongi miatutako tokia zela, eta bertan egotekotan aurkituko zutela, eta ez zuten ezera aurkitu beraz. Eta orduan autopsia egin zitzaion, autopsiak korroboratu egin zuen bertsio ofiziala, itota hil zela alegia, baina bai familiak eskatu zuela autopsia horren ikuskatze bat, eta ikuskatze hori egin zuenak esan zuen ez zirela bete Europako gutxiengoak autopsia horretan, beraz balio gutxikoa zela, baina hortan geratu zen, eta 3 urtetan artxibatu zuten kasua. Ireki zen berriro 86. urtean. Ireki zen El Mundok hainbat informazio publikatu zuelako garai horretan, besteak beste taladrina maila altua zuela Mikelek biriketan, eta taladrina dago Bidasoa ibaian, baina gehiegi zeukala edo, eta horrek iradoki zezaken sartu ziotela Bidasoako ura bere gorputzean, ez? Hori bat, Guardia Zibil zenbaiten elkarrizketak ere publikatu zituzten, eta bertan aitortze zuten, eskuetatik joan zitzaiela, horiek ziren hitzak, ez? Eta, alde horretatik nik salatu nahiko nuke, 86. urtean El Mundori, Alderdi Popularrari, komeni zitzaiola hori ateratzea, ez? Informazio hori ateratzea, PSOE eta PSOEren aurka egiteko galen kontura, hori horretan ari zen El Mundo garai horretan, eta orduan komeni zitzaion informazio hori ateratzea, horri esker zabaldu zen kasua berriro, hori egia da, baino froga nahikorik ez zela erabaki zuten epaileek, eta orduan 2010. urtean artxibatu zen behin betiko auzia. Ez da epaiketarik izan, eta marnaka epaien eskuetatik pasada auzia. Ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen. Zalantzari gabe, senide garen aldetik, badago lotura batez, estatuko indarkeriaren biktimak garen gainontzeko biktimen senideekin, eta hor bada lotura bat eta hartu eman bat, azkenean indar gehiago dugulako elkarrekin, modu isolatuan joan da baino, eta ulertzen dugulako ere gure borroka modu bateratuan egin behar dugula. Plataformatik beti defendatu izan da, Mikelen kasua ez dela kasu isolatu bat, milaka izan dira Euskal Herrian torturatu dituztenak, eta Mikelen kasua entxutetsua izan zen, lehen ez dut aipatu, mobilizazio ikaragarriak egin ziren 85 eta 86an barkatu. Eta alde horretatik entxutetsua izan zen, baina
ez da hola bapatean gertatu zen zerbait, ez lege antiterrorista zegoen, zen plana, ez dakit galen garaia zen, guzti horren barruan kokatu behar dugu Mikel Zabaltzari gertatutakoa eta ondoren gertatu diren gainontzekoak ere, ez? Euskal Herria kontrolpean eta modu isilean edukitzeko estatuak erabili duen indarkeria horren barruan. Eta alde horretatik, aurten ere bai, egin nahi izan diogu keinu bat, horri izan ere iruditzen zaigu, horrekin ez duela bukatu, estatuak jarraitzen duela indarkeria hori erabiltzen, beste molde batzuk erabiltzen dituen arren, jarraitzen du indarkeria horrekin, eta horren adierazgarrienetako bat Altsasuko auzia da, eta horregatik Altsasuko gurasoak gonbidatu ditugu aurten ekitaldira, Antxon Ramirez de Alda izan zen hitza hartu zuena. Erakutsi nahi dugu ez dela gauza isolatu bat, eta estatuak erabiltzen duen tresneria politiko horren barruan, kokatu behar dugula gurea eta gainontzekoena ere. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango, baina nonela, etzen gehiago txoria izango, eta nik txoria nuen maite. Aldarrikapena finean urterokoa da, ez? Nahi dugu egia, aitortza, erreparazioa eta holakorik berriz ez gertatzeko bermea, kasu honetan Mikel Zabaltzaren auzia, baina ahaztu gabe, biktima guztien egia, aitortza eta erreparazioa behar dugula bizikidetza bat eskuratzeko Euskal Herrian. Alde batetik hori, eta beste alde batetik ere, lehen aipatu dudana ez, Nafarroako gobernuari eta gainontzeko gobernuei eskatzen diegu ausardia, pausuak eman ditzaten hori lortzeko bidean. Iruditzen zaigulako hori dela modu bakarra ez, bizikidetza lortzekoa, eta horixe izan zen aldarrikapen nagusia. Aipatuko nuke ekitalditik polita izan zela ikustea Antxon Ramirez de Aldak eta Arantxa Zabaltzak esan zutena, eta biek aipatu zuten gazteen beharra memoriaren aldarrikapen honetan. Izan ere, Arantxak aipatzen zuen, gaur egun Mikelen anai arrebek badute orduan haien gurasoek zuten adin berbera. Urteak aurrera doaz, 34 urte igaro dira Mikel hil zutenetik, eta tamalez denborarekin gauzak ahazten joaten zaizkigu, ez? Orduan, garrantzitsua da memoria egiten jarraitzeko, ez? Gertatu zenaren transmisio egoki bat gertatzea, generazioen artekoa, eta egia ez dugun enean behar ditugu gazteak, aldarrikapen hori egiten, besteak joango zaizkigulako, azken finean. Eta hori polita iruditu zitzaidan hori, mezu hori zabaltzea ere bai, egia esan, gutxi garelako, gazteak borroka horretan, guri gertutik ukitzen digulako gaiak, baina iruditzen zait, garrantzitsua dela gazteak ere horregotea memoria hori aldarrikatzen, guri ere ukitzen gaituelako gaiak. Txoria nuen maite, lara